Tarte hau Tolosa Motorrek aurkezten du Peugeot 5008 auto berriarekin. Gugea bihotzez elkartea, guraso elkarte bagea, gure seme alabak kardiopatia dituztenak, kardiopatia kongenituak jaiotzez, bihotzean gaixotasun batekin jaiotzen dira, eta guzti hortan, hasiera batean guk guraso bezala olako zerbait jakiten dugunean, batez haurdunalditan izaten dira normalian, mundu berri batean sartzen ga, eta bakardade handi batean gelditzen gea. Eta gure elkartean helburua da, gurason bat egoera hortan topatzen baldin bada, bakarrik ez sentitzea eta behai lehenengo momentu horietan laguntza hori eskaintzia. Hortaz gain, egunerokoan jaiotzen dienetikan, hospitalizazioak izate dituzte, ze operatu beharrak izaten dira, behin, bi, hiru, kasuan baitan operazio bat edo asko izan behar dituzte, eta operazio horietan, hospitalizazio horietan, laguntza, laguntza psikologikoa, izan daiteke aurrantzako edo gurasoentzako, eta hortaz gain, saiatzen hospitalizazioko momentu horiek ahalik eta egokienak, erosoenak izatea guztientzat. Eta gure azkeneko edo hirugarren atala izaten da, eskolarizatzen dianean, ikastola joten dianean, hainbat egoerakin topatzen dira. Gauza batzu, ekintza batzu burutu ditzazkete arazoik gabe, baina beste batzutan zailtasuna dituzte. Orduan, zailtasun horien aurrean, ikastolekin harremanetan jartzen ga, berritzegunekoekin harremanetan jartzen ga, eta gure helburua izaten da denan artean, gure seme-alaben eguneroko bizitza, ahalik eta erosoena eta ahalik eta normalizatuena izaten. Adibidez, gure kasuan, ikastola jun eta normala izaten baldin bada parkean jolastia eta parkean erortzia eta kolpe batzuk hartzia, seguraski guri aior gertatuko balio, hospitalizazio bat izan beharko luke azkarra, eta hor protokolo batzuk martxan eduki bertugu, beti eduki berdugu kontrolatua zentzu den bere frekuentziak, eta jetxiko balia bere pulsazioak, ikastolakoak horren jakinan gainean daude, eta segituan hasten dira protokoloak martxan, noa joan behar duten, hospitalidaden abisatu behar da, etorriko dela, eta, oso arruntak ematen dutenak edo bestetan txikikeriak ematen dutenak, guregean haundiak bihurtzen dira. Igual geho ikusiko bado beste mutiko bat, hemen hasitzela arkoan tiratzen, baina hor sortzen zizkion tensioakin, besua luzatzekoan, hor bihotzian bere gaixotasuna areagotu da eta utzin berri izan du. Eta horrez esaten zuen, klaro, egoera hortan zehonin, harik eta fisikoik ezin zulain. Eta, klaro, esaioztu 10-11 urteko mutiko bateri geldikan egon behar dula. Guzti horietan saiatzen laguntzen eta horiek dira gure helburuak. Gaurko arko tiraketa honta etorri zeate, pentsatzet bisibilizatzeko, zuen elkartea ezagutza emateko ere balioko dula honek, ezta? Bai, lehen esan bezala gu haunditzen aiga, eta haunditze hortan ezinbestekoa da jendia jakitea gu ere bagaudela. Eta bateze, nik imaginatzen dut ekografia batin eta guraso bateri esaten badute bere eukiko duen aurrorek kardiopatia izango dela, jakitea gu hemen gaudela, laguntzeko gaudela, eta gauza batzu kontutan hartuta bizitza normalizatu bat izan daitekela, eta bakardade hortan hemen gaudela gure bai eta ez dela bakarrik egongo. Ni esnatzen naizenean, pastilla bat hartzen dut tentsioa jaisteko, eta gero eskolan egiten dut klasea normal, baina gero patioan eta gorputz hezkuntzan egoten naiz gehiago mugitu gabe, nago horrela. Batzuetan ikusten dut bestei jolasten futbola eta batzuetan ipintzen nahi zatezainaren postuan, eta gimnasian egiten dut dena suabeago eta irakaslea ere hartzen du kontutan hori nire gaixotasuna eta hori. Nekatzen naizenean edo txarto sentitzen naizenean esaten diot irakasleari eta esaten dit sentatzeko bankuetan eta geratzen naizo eta hobeto sentitzen naizenean
jarraitzen dut jolasten. Guzkiekin nekatzen naiz eta gaixotzen naiz pila bat, baina ni eskolan ondo sentitzen naiz eta ez da poemik nire gaixotasunarekin. Hau da, txapelketa bat egiten dugula urtero elkarten baten laguntzez. Aurten da elkarteen bihotzez elkartean laguntzez. Behar dute diru pixka, eta egiten dugu urtero udaletxe lagundutak pixka antolatzen dugu tiraketa hau. Bildu geha urten gutxi, geneko gutxi etorri gaz, bazion beste tirada bat hor Nafarroan eta orduan bildu geha bakari behar hogeita bideoreta. Ze modutan laguntzen dezu ezuek? Jasotzen dugu diru dena, ematen dugu elkarteari. Antolatzen dugu dena eta gero dirua jasota, bakoitzak, etortzen den bakoitzak, nahitzen du sarrera bat bezala, inskripzioa. Diru hori dena biltzen dugu eta ematen diogu elkarteari. Hemen, joango dia denak batera, tiratzen hori ikusten dian animal mota horietari, eta gero juten da, neurtzen da zenbat puntua egiten du bakoitzak, toki bakoitzak daka bere puntua, eta irabazten duna modalide bakoitzean, daude lau modalidate, irabazten duna modalide bakoitzean, eramaten du basari bat. Badaude arko komposatua, arko birilduta, arko bilusia eta lomoa. Tarte Auto Losa Motorrek babestu du Peugeot 5008 auto berriarekin.